Apa, Joseba, egunon, aritzen naiz. Eta bueno, ongi etorri honea Urnietara. Otazu enpresa Ontxoak izeneko enpresa honetara. Eta bueno, pues gaur aurkeztuko dizugu Ontxoak edo hemengo seta berri hauek. Ontxoak Otazu kooperatiba sortu zen orain dela urte bat, gutxi gora bera. Nik uste dut otsailean izan dut zela. Baina, bueno, beraiek ja aurretikan ere bai ja lan handiakin zabiltzazten ja Otazu izenakin atzetikan. Hau berez, Urnietan dagoen agroaldeako pagoia handi bada, bertan ditugu horrelako 16 nabe dira. Eta bertan ekoizten duguna izaten da, pues, shiitake variedadeko ontxo bat. Shiitakea berez Japondatik dator, japondarra da. Shiitakeak etortzen dira horrelako enbor batzutan. Bitu, erakutsiko ez duet hemen hiruek orain nola diren. Normalian izate dituzte 10 asteko bizitza. Egurra izaten da. Xarrotxe izango balitz bezala, aritza, gaztaina eta pagua denan astuta. Hortan gero egiten dute esporak botatzizkiote, eta gero ja egurra denan hasita dagonean prentxatu egiten dute. Eta gatzen da, hau izango balitz bezala, bino, legortua. Gero, honek behar izaten duna da, azitzeko garaian izaten da beti humedadia, ura kasu honetan. Guk ura goitikan botatzen dugu, temperatura normalian beti pixka bat mantentzia, bere 15, 14, 16 inguru hortan. Eta gero batez ere higienea, garbiketa. Garbiketa kasu honetan oso garrantzitsua da. Zen ontxoak beraiek berez botatzen duten erresin hori usteldu egiten da. Orduan, mikrobiak sortu gabe beti garbitzia oso garrantzitsua izaten da. Eta honek, aste betera, ja hasten zaizu markatzen, ja shiitake txikiak, ja botoi txikiak izango balitz bezala. Toki berdinetikan asko ateratzen hasten baldin badira, azkenen gatuk ez zigu, 4 edo 5 txiki-txikiak handitu gabe. Horrek ezin du. Orduan, beti duguna hartu eta da bakandu. Batzuk ekendu. Onduan dagoena handitzeko. Gutxera bera, 7 egun, 8 egun inguru hortan hasten dira. Eta ja gu ekoizten hasteko garaian, ja izaten da normalean, 15 egun, 16 egun inguru hortan. Bez, honek adibidez 16 egun ditu ja. Eta 16 egunetan ja ikusten da ja bakoitza ja bere tamainak handiak hartzen nahi diela. Gero, biltzeko garaian normalean izaten ditugu 4 egunetik 7 egunera. Eta ja, gauz izango litzake ja biltzan joatea. Tamainak ikuste dituzu, txapela pixkat erekitzen hasia daudenean ja mozten dituzu, eta gero ja ikuste dituzunak berriz oraindikan txikiak daudela, horiek oraindikan utzi. Hemen dituzue, lehen erakutsetako rulua, nola tortzen ziren, eta bueno, ja ikusten duzen bezala, atzian ja dauzkagu ja prestatuta bai kutxetan, formato desberdinetan saltzen ditugu. Adibidez, hemen ditugun kutxa hauek, oraintxe bertan bilduak dira, eta hauek ja, bihar goizean, urrengo egunean. 24 orduan, ja dendetan daude salgai. Eta ezaugarri bezala, bueno, jan lehizke bai ensaladan, daun bezala gurdinik hartu xerratuta jarri, bai plantxan, bai tortilletan, gauza asko. Honedakan zaporia, mundiala da. Daun bezala hartu, eta gurdinikan ere, zoragarri. Bueno, Joseba, pues eskerrik asko, gure etxea etortzetik, espero dut ontxoak gustatu izana, eta bueno, bakizue, gure etxean undaon, nahi zuen arte eta agur.